Egia alda antzinateko Egiptoko inude batek zaintzen zuen umea hiltzen bazitzaion beste haur batekin ordezkatzeko bete beharra zuela? Egia esan ezin dugu egoera hau guztiz orokortu, baina badirudi Egiptotik datozkigun papiroetako kontratuek diotenez, nahiko praktika ohikoa zela honakoa. Azken finean, inude hauek kontratuetan jartzen zituzten klausulak eta bete beharrak nahita nahi ez bete behar zituzten, eta hala jartzen bazuen, egin behar zuten. Kontua da, papiroen kopuru nahiko esanguratsu batek aipatzen dituen inudeek zein zituzten haurrak, haur espositoak zirela. Hau da, bere familiak abandonatu zituen haurrak, eta hirugarren pertsona edo kaleko pertsona batek jasotakoak, etorkizun batean haur hori esklabu bihurtzeko helburuarekin, ez? Orduan, pertsona hauei interesatzen zitzaiena zen haur hori eztea, emakume honek eztea, edoskitzea eta eztea, helburu bakarrarekin, hau da, etorkizun batean, laneskoa izan zedin eta esklabo bihurtu zedin. Beraz, berdin zitzaien haur hori izan edo beste bat izan. Behar zutena haur bat zen, etorkizunerako esklabo bat. Beraz, pentsatzekoa da, noski, familia honetako haurrek, hau da, inude batek edoskitzen bat zuen familia hon bateko haurra, etzela kontratuan ziurrenik horrelako klausula bat egongo, familia horri bere haurra interesatzen zitzaion. Ez beste edozein haur, bere familiakoa baizik. Beraz, desberdintasun hau egitea nahiko garrantzitsua da, haur espositoen edo hiritarren haurren artean. Batzuek esklabo izateko etorkizuna izango zuten eta besteek ez.